Ospa Bartolo, Marismo Erazoa zer galantori, iturira Bartolo ezin dezu etorri, ituriran zer da upatxarambi, disfrutateko bani bakarrik, Marismo Erazoa zer galantori, iturira Bartolo ezin dezu etorri, ituriran zer da upatxarambi. Gurasoekin batera tabernaren martxa lanean jardun dute Patxi, Jonek eta Amaiak ere. Garaizai haietan euskararen eta euskal kulturaren aldeko apustu egin zuen tabernak. Errenteria Oreretako eta inguruko herrietako euskaldunentzako erreferentziazko txoko bihurtuz. Musu bat anuntzako, segi Arkaitzan lasaioten, lasaitzen, eskerrik asko, ondo. Eta segi pizkatu espazio hori zuentzako sentitzen, eta euskalduna eta askea, eta libre, Musu bat. Zorionak Arkaitza, merezia duzu, hizkuntzaren arima, hitzaren inpultsu, euskarak erasoak jasan arren usu, zuk erasoetatik babestu gaituzu.